hauetan egindako lanaren gogoeta eskertzen dugu, Rugi eskola bezala. Jakin ezazue herri honetan apuntatu nahi duen guztiarentzat ateak irekiak daudela. 70 neska mutil gara. Animo eta eskerrik asko! Gora Lasarte! Gora San Pedro! Gora Beltzak! Beltzak gainen! Beltzak gainen! Beltzak gainen! Eta dugu ja orantxupinazoa, eta valorazio oso ona da. Kolorean ikusten nagusi izan dela, Beltzakeko gaztetxoak ere hortxe daren momentua. Eta oso gustora gaude, hasi dira festak. Goizian egon ezaten guztioi, gonbidapena, arratsaldeko txupinera etortzeko. Hau polita izan baldin bada, arratsaldeko ari politagoa, txupina botako dute gaina horteko hiru menduek. Eta festa eta musika eta dantza, nagusi izango dira, osea, que badakizu zita arratsaldeko 7etan okenduko.